Arratsaldeon guztioi, eskatik asko dortzeagatik, ni Aitor Miguel naiz, Gasteizko zinegotzia, Euskaldun berria naiz, baina saiatu naiz itzaldi osoa euskeraz egiten, hala ere zeozer teknikoagoa bada, agian gaztelera pasatuko naiz. Bueno, ba, nik zertan oinarritu nahi dut nire hitzartzea, ba, nola egin dugun trantzizioa Gasteizeko udalean, eta ban orokorrean, Garoñaren kontrako borrokatik, kale borrokatik, Garoñisteko borrokatik, instituzioetan eredu energetiko berri bat implantatzeko, ezta? Hori izan da gure erronka eta hori nik azaldu nahi du hemen. Bueno, badakizuenez, Garoña itxi zuten, gero azkenengo urteetan irekitzeko egitasmotan ibili dira eta horrela aurreko legealdian nahiko mehatxua egon zen eta Gasteizen eta Araban herri mugimendua piztu zen horren kontra, ezta? Eta gero betikoa Araban berez adostasun politikoa zegoen PP-tik hasita EH-Bilduraino Garoñaren kontra, baina azkenean erabaki guztiak hartzen direnez Madrilen, ba, ezin zen ezer egin, ezta? Orduan, Gasteizeko udaletxean eta Zuian bezala eta beste udalerri batzuetan bezala esaten ezer egin dezakegu, ezta? Mozioak aprobatu aparte Madrilera bidatzeko eta esan genuen non dago Iberdrola eta Endesaren nahia, non dago beraien ahultasuna eta zer egin dezakegu, ba, kontsumoaren kontra jo, ezta? Ja, Euskal Herri mailan bazegoen mugimendutxo bat, ez dakit hortik atera zen ehun bider berriztegarriaren plataforma, non apurtu behar genituen Iberdrolarako kontratuak, ezta? Eta Gasteizen esan ginen zergatik ez du egiten Gasteizen gauza bera, eta Iberdrola eta Endesari Garoñako jabei min gehien egingo diena izango da, guk Gasteiztik, Arabako hiriburutik, erkidegoko hiriburutik ekimena bultzatzea eta zergatik ez irabaztea, ezta? Eta orduan jun ginen pleno batetara eta hor mozio bat aprobatu genuen non eskatzen zuen EH-Bilduk Gasteizko udaletxeak Iberdrola eta Endesarekin zeuzkan kontratu guztiak apurtzea eta energia berriztagarrien kooperatiba batekin kontratatzea, ezta? Hori noski politikoki garai horretan kalea iztuta zegoela, onartu zena iaia batez, PP-ek zuena alde bozka, eta gainera Gasteizen argindar kontratua 12 milioi eurokoa da, ez da gauza makala, eta horrekin mina handia egin behar nahi genion Iberdrola eta Endesari, ez da? Eta gauza da betikoa, ez da? Garoñaren kontra gaude, PNV, PP, PSOE, baina Madrilek erabakitzen du. Kasu honetan, erabaki genuen guztien artean, Gasteizeko argindarra, Goiener edo Olako kooperatiba baten bidez kontratatzea, baina esaten ziguten momentuan zutela, baina legeak ez zuela albidetzen hori libre kompetentzia eta dena delako gau. Eta guk beti esan dugu libre kompetentzia, ez da libre kompetentzia, ze Gasteizen bakarrik oferta egiten dute Endesa eta Iberdrola. Badaude komertzializatzaile asko, baina Gasteizera bakarrik bi enpresa aurkezten dira eta gainera banatzen dute kontratua perfecto. 4 milioi eta terdi batek eta 4 milioi eta terdi besteak eta prezio berberetan. Osa, kasualitatea, gero dago beste kontratu bat 3 milioikoa eta hori ere erdi bana banatzen dute. Eta orduan esan genuen, bueno, ba, hau eska hau ez da kompetentzia, kompetentzia guk kasuntan kompetentzia sustatu nahi dugu, ezta? Eta osa, hori da ere nahiko esan guratxoa, EH-Bildu, sozialista den indar politiko bat, merkatuaren aldekoa eta kompetentziaren aldekoa. Ez da, nik esaten dut moduan, egin nahi dugun ibilbidea, ez da bakarrik energetikoa erregai fosiletatik, energia berriztagarrietara pasatu, baizik eta ere, arlo sozioekonomiko eta politikoan ultrakonservadurismotik sozialismora pasatu, ezta? Lehenengo, zergatik ez dut ultrakonservadurismoa, zehau ez da liberalismoa, esaten zuten Iberdrolak erdiak eta Endesak erdiak, eta ez dago inungo aukerarik, adibidez, Goiener bezalako enpresa bat bertan sartzeko. Eta bide hori ireki genuen, no? Ezta? Orduan, zer egin genuen hori izan zen aurreko legealdian, eta ja, legealdietan, ba, esan genuen, bueno, jarraituko dugu filiako ibilbidea, eta gainera lehenengo gauza egin genuena hasiera-hasieran, ba, izan zen Zuiako kideekin biltzen eta esan genien, bueno, Zuian egin baduzu ez, horretik ez Gasteizen, ezta? Eta abiltu genien haiekin, eta, bueno, lehenengo gauza, goraipatzea zuek egin duzuen lera, eta aurkeztu ziguten nola trampatxo hori egin zuten, ba hori, abokatu guztien eta Iberdrolaren legitea ies egiteko.
nik alare aukera hori hartu nuen eta jumintzen Gasteizen dauzkagun 10naka bokatuen gana, horretarako badaude langile asko eta batez ere aurrera da pausoak emateko trabak jartzeko, eta esan ziaten hori Gasteizen ezinezkoa dela, Gasteizen 12 milioi kontratatzeko horrek ez zuela balio. Orduan, horrelako hori kezka hori izan ez, foro batetan aurkitu nuen Aitor, lehen ditzen duen eguneko Ehunbider Berriztagarriko plataformako kidea, eta berak esan zian nola, oraindik plataforma erotu gabe naiz eta egon, ba haiek ari zirela ja plegu batzuen borradoreetan lan egiten, eta gainera bera abokatua da, adituak dira, eta esan zuten beraien ustez plegu horiek eguneko egunean bideragarriak zira legalki. Eta duan, hartu genituen apurtxoa destrangiz, oraindik utzi ziguten eta eskerrak ematen dute haiei ere, eta udalera eraman genituen, eta lehenengo gauza hori interventorearekin kontrastea egin, abokatuekin kontrastea egin, eta esan ziguten, jo, tamales, legalak dizirela eguneko egunean. Ez, orduan, heldu ginen ona, ze hau, garoñaren kontrako borroka hau beti izan da, nahi alde batetik eta gero oztopoak bestetik, ez, eta gu hor bultzatzen eta aurrera pausoak ematen ari gara. Orduan zer egin genuen, ba, berriz plenora, mozio bat, non, esan ez, bueno, guztiok sinatu genuen, nola, beste kontratazio eredu bat nahi genuen, eta esaten zen iguten, ba, legale zela edo zelgoela bide teknikorik edo judizialik edo bueno, pliegoen aldetik ezegoela biderik horretarako, ez? Eta nik esan, bueno, ba, ona, EH Bildu, propositibokin, badozkazue plegoak eta interventoraren oneritzarekin, eta horra hasi ziren kezka guztiak, ezta? Ja hasi ginen kriston bilerak egiten, teknikariekin, eta hor suertatu ziren ere beldurrazko, ezta? Ze gero legala da, egin daiteke, borondete politikoa bazegoen, baina orduan hirugarren galdera atera zen eta zen teknikarien beldurra, ezta? Izi kiebra Goiener, ke pasa? Ez, hori da galdera, hori egitasmoa aurrera ematen badituzue, hori izango da segurazki lehenengo galdera. Eta nik erantzuten nien, izi kiebra Iberdrola, ke pasa? Lehman Brothers ha quebrado, oza, enpresa guztiek kiebrara heldu daitezke, ezta? Eta gero, ja, argudiategi oso bat dago legala, non estatuak, kasuanetan estatuak babesten gaitu, babesten du hornikuntza elektrikoa, eta hori ez da inungo arazorik, ez da orduan bidea guztiz bederagarria, baina da gaude gatazka politiko horretan, badukagun lantalde bat, eta onartu duta duguna orain arte, da urrengo pleguetan Gasteizko 12 milioi euro horietatik, segurazki 4 milioi euro aterako dira plegu berri horiekin, eta ez da gauza makara, ez da. Plegu hori berri horiek dauzkatela hiru zutabe nagusi, eta bat da kontratuak zatitu daitezkela, kompetentzia bermatzeko, ozera, ze, karo, hori nire ezin da sartu 5 milioi euroko kontratu batetan, ez daukalako almen hori. Eta horren, zatitu daitezke pleguak, bestea da, kentzen direla, todas las garantías jurídicas redundantes, que lo único que hacen es permitir que se presenten Iberdrola y Endesa sin dar ninguna garantía, eta hirugarren faktorea da, klausula soziala edo medioambientala, kasuetan medioambientala. Eta plegu horiekin lanean gaude eta dirudienez aterako dugu 4 milioiko lote bat edo lote batzuk horretarako, eta hori ja izan da horrelako garaipentxo bat, baina oraindik sinatu behar da. Eta bitartean pentsatu genuen, joa, hau ez da panacea, hau ez da gure utopia, eta esan genuen, hasi ginen ikusten nola Iruñan, bueno, Abilesen, Kadizen eta ere Bartzelonan, horrelako ere aldaketako udalerrietan ari ziren hitz egiten, eta Alemanetik datorren horrelako filosofia bada, ba, argien dar komerzializatzaile publikoak eratzea, ezta? Eta zer da, barren municipalizar servicios básicos, ez? Osa, larogeiko amarka, larogeian edo larogeta marrean horrelako latu no liberalarekin, ba, publikoak ziren oinarriko zerbitzu asko kendu zizkiguten, ba, zaborrak, ura, leku askotan, energia, eta hau da atzerako pausua, ezta? Eta horregatik nik diot, hau ez da bakarrik ingurumenaren aldetik ibilbide bat, baizik eta ere arlo sozioekonomikoan eta oso politikoan, eta horregatik nik esaten dudan moduan, gai hauek ateratzen ditugunen adibidez Gasteizen, tiemblan los cimientos del ayuntamiento. Osa, hau ez da denonako gauza, esto pintxa hueso y nervio en las estructuras de poder. Eta planteamendu horrekin ere, hori eraman genuen ideia horrekin, pleno batetara, eta betikoa,
ba hori sinezkoa zera eta aurkeztu genituen horrelako ez txosten teknikoa zen oposiziotik ez daukagu armena, baina bai beste udal estatuko udalerri askotan eta Iruñako bidari jarraiki nola beraien datuak azaleratu genituen eta esan genuen nola ez bakarrik posiblea den, baizik eta ere bueno, noski inguru beraldetik askoz aurrerako aiagoa dela, baina ere merkeagoa da, ezta? Eta bota genituen kalkulo batzuk, non Gasteizen 12 milioi eurotatik Iberdrola eta Endesarekin kudeatu beharrean kudeatuko bagenu gure komerzializatzaile propioarekin milioi bat euro edo 2 milioi euro aurreztuko genituzkela, ezta? Eta hori nahiko simplea da, ez? Las empresas no están para dar un servicio, están para sacar un beneficio, hori oso logia da. Eta orduan, gainera Gasteizen badauka horrelako aurrekontu problema bat, ba, udalerri askotan bezala, eta zen honezke gainera milioi horrekin edo bi milioi horiekin egin genezakena izango litzateke zer ba, bi erronkei aurre egin. Eta da, bat, pobrezia energetikoarena, baina egiten era erroko hildo batetik, ez, eta da, ez bakarrik horrelako diru laguntza txikiak ematea arazo handuzten familiekin, baizik eta udalak bermatzea hiritar guztiek izango dutela energiako eskubidea eta bat familia baten batek baldin badago pobrezian erortzeko arriskuan baudelak ez diola kobratuko edo hori denborarekin itzulial izango dela diru hori, ezta? Orduan pobrezia energetikoa eta bestalde ere diru etekin horiekin efizientzia energetikoan aurrera pausoak ematea. Ze Gasteizen ere ari gara efizientzia energetikoan aurrera pausoak ematen, baina oso inbertsio almen gutxirekin. 1000 euro, 5000 euro, milioi bat, eta nik gute sakuguka esaten genuen. Milioi euro bat sartzen badu urtero, 10 urtetan, 20 urtetan, udal eraiki erekuntza guztiak segurazki izango dute ja mailatik altuena. Horan, hori izan zen planteamendua, eta oposiziotik presioenteko dauzkagun bidetatik, akordio beste akordio batzuen truke eta dena delakoa, balortu du konpromesua ere gobernuak bide hori aztertzeko. Eta hori gutxi gora bera izan da gure prozesua eta diot oso importante, bukatu gure honekin jatxapa gehiago esmontatzeko, oso importantea irutzen zain dere arlo sozioekonomikoa eta politikoa ez da, ze niri ere esan ziaten udaletxean sartu nintzenean zinegotzi moduan eta esan ziaten instituzioetan eta are gehiago udaletxe batetan ezin da politika maiuskulekin egin, ados nago, kaletik etorri behar da politika, hori ere guztiz ados nago, erabat ados nago, baina ere udaletxetik egin diezaiokegu sombra itxala sistemari, eta hau da, eta nola egiten dio zutxala sistemari, remunizipalizioekin, zaborrak, energia gauza guzti hauek, eta hor mila egiten diegu, orduan, gure erronka hori da, pasar de zango gaztea, sobeto, pasar del ultraconservadurismo que suponía que solo Endesa y Iberdrola podían ir al negocio de la luz, pasar por los pliegos eléctricos de 100% renovables, que es ir al liberalismo económico, que no es lo que queremos, pero que es lo que nos permite Europa, es en las leyes en las que se ha basado la gente de 100% renovables para garantizar la libre competencia y que empresas cooperativas de energías renovables se puedan presentar y así ganar algún concurso, pasando por el liberalismo económico, pasar a la Agencia Municipal de la Energía, a la comercializadora pública, para ir ya a lo que es el socialismo y que es crear sectores públicos potentes en las actividades vitales. Eta gutxi gora bera hori da gure jarduera, eta gero zelantzari dut zuzue, galdetu edo gero nire telefona eskatu askatik antolatzaiei, zuen udalerrietan Gasteizko ibilbidea jarraitu nahi baduzue, segurazki oso onuragarri izango da gure esperientziak tartekatzea, bakoitzak hemos tenido nos hemos ido de golpes con la pared eta hori da beraz gure esperientzia. Bueno, ni tenik eta behin esatea Josea gaurrea gobatu zuela hemen Iruñeko zinegotzia azken momentuko gauza bategatik ezin izan da egon gurekin. Eta ni saiatuko naiz alde noberen Iruñeko kasua azaltzen, bale? Aurretik entzun duzutenarekin antza handia du, baina gu haude pixka bat, Iruñan pixka bat aurreratu dago, baina gutxi, Azalduko dizuet, hasieratik astapenak,
lehen entzun da ere bai, nahi politiko bat egon behar dela, gauza, olako gauzak egiteko, eta honen jatorria da autoeskundeak, nola egontzen aldaketa Iruñako udaletxean, eta horrek bideratu ditu aldaketa asko. Eta horietako bat hau izan da. Vale? 2015ko urri aldera edo egin izan zena mugikortasun Iruñako mugikortasun taldetik Zuen Herrian Herria Gara kooperatibarekin kontaktuan jarri ziren eta haien nahia helarazi ziguten. Nahi zutena zen ehuneko ehun energia berriztagarria, energia elektrikoa udal saltzaile bat sortu Iruña bi eredu orokorrekin edo eredu energetikoa eredu energetikoaren eraldaketa hori da bat eta bestea herritarron burujabetza bultzatzea bi. Vale? Nola gurekin kontatua jarri ziren guk ba, pentsatzen hasi ginen nola horri aurreni. Momentu hori arte pues ez genuen nolako eskari bat jaso eta ba, pentsatzen hasi ginen eta bai ikusi genituela bi bide bat. Bideragarritasun teknikoa posiblea zen edo ez, aztertzea. Eta gero bideragarritasun juridikoa. Vale? 2015ko urrian esan dizuet, jarri genuen data bezala, 2016ko otsailan ikerketa tekniko hori egiteko, vale? Orduan, ikerketa horren emaitzen artean egin genuen ikerketa bat, ze energia udalaren argiztapenaren eta udalerekinen kontsumoa zein zen, atera zela ba, argiztapenean ia 17 gigabatio ordu urtean eta eraikin publikoetan ia 10 gigabatio ordu. Vale? Horren kostua eurotan 2,8 milioi euro argiztapenean eta 1,2 milioi euro eraikinetan, osotara 4 milioi euro. Vale? Orduan, bai, ikerketa teknikoak nola planteatu den, izan da, lehendabiziko pausua argiztapen kontsumoari aurre egitea, lehendabiziko pausu bezala, eta bigarren pausu bezala eraikina gehitzea. Vale? Udal saltzaile horrek aurre egingo dion kontsumo. Aurrezpena, lehendabiziko urtetik hasita, pues, 27 edo eta 50 mila euroen artean urtean. Vale? Aurre ikusten da ere, etorkizunari begira, hirugarren pertsonei aukera matea ere udal saltzailearekin kontratatzea. Vale? Hori ere aurre ikusten ere. Eta hor, ikerketa tekniko horretan bai ikusi zela oso garrantzitsu txat bezala, ezinbesteko txat, nola merkatura joan, nola merkatu elektrikora joan, ez da inarreza. Jakin behar duzu merkatu elektrikoa bere komplikazioan ditu. Zaruan bai hori ikusi zela, ba ez dakit goien errek edo nerdeia gara egiten duen bezala, ba, hor agente adimentsua edo hor merkatu elektrikoak urtean daraman agente batekin hori egitea. Vale? Hori bai ikusi zela garrantzitsu zela bezala. Egungo egoera da bideragarritasun tekniko hori horren emaitza izan zen aukera dagoela, guztiz bideragarria dela, vale? Eta horren ari gara bideragarritasun juridikoa aztertzen.
segurazki, otsaila aldera edo hori preste egongo dela, eta Iruñeko udalak jartzen duen helburua da 2017ko erdialdera begira edo udal saltzailea prest izatea. Epeak bete aldira eta aukera badago. Horrekin batera helburuak, helburuia pizkal zehatzago. Lanpostuak sortuko ziren Iruñan bertan, esan dizu eran kostu aurrezpen bat izango zen, 27.000 eurotik, bueno, 50.000 euroa urtean. Iruñako udalak kontsumituko zuen energia elektrikoa, ehuneko ehun berriztagarri izango zen. Ahalmena izango zuen, Iruñako udalak izango zuen irabazien margen horrekin, lehen entzun den bezala, Iruñeko udalak, administrazioa, udal batek izango zuen aukera zer egin horrekin. Osa, azkenean da, berreskuratzea zerbitzu publiko bat. Urtez eta urtez izan dena, eta hori galdu zena, baina hori da berreskuratzea. Eta eraginkortasun energetikoan neurriak jarri alitzatea, txirotasun energetikoaren aurkako neurriak administrazio beratik jarri alitzatea, energia berriztagarrien instalazioen sustapena, aldaketa klimatikoaren aurkako lanean administrazioa hor argi eta garbi jartzea, nuklearra edo gasari ezetz esatea, zuk esan duzun bezala, Gadi, Zaragoza edo Barcelonan edo Gasteizen ari den egiten hori saretu alizatea eta aman komuneko lanketa bat egitea. Badaude, helburu potoloak, baina uste dut lorgarriak direna. Proiektuaren kosteak, dendabiziko urtean, udal saltzaile hori martxan jartzea izango ziren 25.000 euro eta bigarren urtetik aurrera 10.000 euro inguru. Bai, lehendabiziko urtean merkatu elektrikoan sartu alizateko 250.000 euroko abal bat jarri beharko zen, hori merkatu elektrikoan sartu alizateko ezinbestekoa da. Eta gero gestioen udal saltzaile horren gestioen lana urtean, hori izango lirateke 116.000 euro urtean, eta hori izan dizudan hiru lanpostuen sorrera. Orduan, egungo egoera da, egitzuan bezala, bideragarritasun juridikoan lanak aurreratuak daudela, segurazki otsei aldera hori ere udalatik argi izango dute, eta suposatzen dut izango dela jaurtik aurrera jotzea, eta 2017ko erdialderako hori sortua izatea. Eta galderarik edo izan da ere oso azkar eta, baina bueno, ni galderarik edo baduzu, Bai, igual orain, egin daitezke galderak, baina izari guztiei. Utziko dugu bat tarte bat, 10 minutuko tarte bat, galderak egiteko, eta daio duzuen izlariak, bueno, zuen lokitatik egitegin, edo daio duzuen bezala. Galdera bat lokal. Aitorri, lehen aipatu duzu, landu dituzuen plegu eredu horretan, horietan, nolabait exigitzen duzuela potentzien berri ikuspen hori, eta gero orain arte jaso ez diren hainbat zerbitzu. Hori dala nolabait irizpide nagusiak, orain arte enpresa handiak kanpo gelditzeko. Baina alata guztiz ere,
naiz eta aipatu dituzun irizpide horiek pleguetan jaso, Iberdrola batek adibidez aurkeztu daiteke eta lehiaketa irabazi. Ez, dinot, ez duzu ziurtatzen hori gainetik entzen duzula balditza horiekin, ez hori da galdera. Osea, badaukazu beti zalantza puntu hori, ze ez daukazu ziurtasun hori. Ez zira ziurtatu, bizitazio publikoa... Bai. Ja. Baina, bueno, esan dututa, lehenago behin nengo bizarrikara zin esan dut, hori gopoliko duzuan diegoen negozio ebedua. Eta ikuste genuen, horiko servizu hori batea bat ez, edaletxe txikiei, ez ala bat ere euren negozio ebedua. Gehiago egokitzen ez ala, ba, guien ere, negozio bako emasatzi baten eredu. Eta beste alde batetik, Ekologikoa bere ingenieritza dauka. Osea, puntuazio bere azterketa dauka. Eta hitz egin egun konfesional ezaltzai txikiek eta eurek esan zezuten, adibidez, zuiako kasua horretz gertatzen bezala, horreko kontratuan, horien errek badauta la kapazitatea ekonomia hori ere, Iberdrolak egin dezaken eskaintzak egin nahiko parek eratzeko. Azterketa, balorazio ekonomikoan, eko eskaintza ekonomikoan, ez dala egoten horrek besteko aldea batean eta beste batzuen artean. Eta orduen, erabaki horra ez ala izango eskaintza ekonomikoa. Beste irizpide batzu jarrita horrik, eta hor bat daude bost puntutxo, eta bost puntutxo hori dira hobekuntza mejora, eta batez bera ba, formazioa eta informazioa erritarrik. Ba, pentsa da zuen, Iberdrolak zelan, egin gorduen bere negozio ereduarekin, ba, zuiara joatea, edo eara joatea, herritarrei azaltzen, ez, bat ez behar, hartu emote, a ber, herritarren aurrean, zelako azaltzenak emateko kapazi. Eta guz puntu horiek, hobekuntzak, erabaki horra gertatu dut ez. Ikusiko dugu, ze, bueno, ba, orain dike, iru daletxe bakarrik erabide dute, eta enbaitzen ikusteko daude. Eakoa bakigu, eta azparrenakoa, ba, uste dut, bihar bedoet irekitzen dira eskaintza teknikoa. Eskaintza teknikoan, goien erroa horretik, ikusiko da. Baina, bueno, hau da, saiakera da, ez? Proba erro, ikusiko da. Baina, aldez arretik ezin dugu ziurtatu Iberdrolak ez dutu da. Baina, asko zaitzen zaio, ez? Baina, hori zaren dugu. Eta, bale, beste alde batetik, baldu egin, ziurtasun juridikoa tematzen. Bai, bai, hori beldur hori beti da, eta zanotza hori beti da. Orduan, ziurtasun marko legan horren barruan, ba, bihurgune batzuk bilatuta, eta gurbet, bueno, ba, mugeta eraman da, zanotan egin dut hori zanotan. Bai, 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 hasiko bakitze hainbat udaletxe honetan, licitazio honetan eta goien arrak epiko leuke gaitasuna ondigo izateko? Etxi, zirrita de hori dago, nero? Nik uste, eta hor puntu horretan, hori dura egitarri gara jarra izan dut. Eta azkenean hori dura eman dut gure merkatu da zuat, eta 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 ikusten duzu, eta horrela kontetako ez da barra zuik. Gara zuen izan ditateke, solventzia edo garantia, ez azkenean, gura bako izan, enpresa da badu. Zantzuten, eh? Azke, igual. A ver, orain? Orain, bai. No, oitinta, markatu. Arazoa izango ditzateke da, hornigura ez da arazoa. Osa, azkenean, bukerozi dezakegu energia guztia, hori ditzateke arazoa izango. Arazoa izango ditzateke solventzia. Osa, hor bai ikusi behar dugula, ba, bueno, ba, udaletzea batzen ari diren einean, ba, zenbateko garantia jarri bat dugun merkatuen, eta zenbat eskatu duten hori kontsumoaren arabera izango da dugu. Osa, kontsuma udaletzea zenbat kontsumitzen duen arabera, ba, gu jarri behar dugu garantia bat edo solventzia baten bentzia bat probatu bat dugu, ez? Eta hori izango izateke arazoa, orduen, eta hori arazoa izatea eduko bariz, oza, gu egon mainateke oso pozik, baina momentuz eta arazoa, oza, hori da, pagun solventzia hori eta garantia hori jartzeko aukera.
baina bueno, hornidura da arazoa, izan daiteke eta finantzio da. Bai, Iruña eta Gasteizetik galdu zuela komunitzen zara, publikoak egitea gara. Bereziki Iruña, txosten termiko eta juridiko horiek ezeran kontratatu zuen, eta hori kontratatu zuen, eta du gase esan konkretutik komerzializatzaile publiko bat den bidera garritasuna aztertzea hori izan kontratu den dira, eta hori gendan eta gero publiko a kooperatiba. Zez berdintasuna, zergaitik aztertzen da hobeto dela komerzializatzaile publiko bat eratzea, gaur egun daudenean, kooperatiba zuenik energia berriztagarriak saltzen dituztenak, eta zer ikusten duzuen horren alde. Izan daiteke adibidez, mosketak, erindar mosketak, enpresa publiko bat hori ezabatu dezakezu, edukiditu dezakezu, eta enpresa pribatuak hori izin dute. Vale. Ni modu pertsonalen ezin dut Iruñeko udaletxe bezala erantzun. Vale? Ni modu pertsonalen erantzungo dut. Nire ustetan, nire ustapalean, ni irudikatzen dudan etorkizuna nahiko nuke izatea udalek beraiek eskuetan aukera hori eta almen hori izatea. Zergatik, ba, azkenean administrazioa eta udala guztionak direlako. Nik kooperatibak, bai Goiener, bai Energia gara, Somenergia, nik bai ikusten dituala hor, papel batean, eredu energetikoaren eraldaketa horretan, ba, agente bezala edo bultzatzaile bezala. Baina, nire ustez, nik nahiago nuke udalek haiek beraiek hori izatea. Claro, horrek suposatzen du udal mailan ezingo zen, baina orain existitzen dena berriz administraziora itzultzea. Bai? Ez dakit ulertu den edo lehenengo galdera, zuko beto erantzuta, baina uste dut Iruñako txostena oso merkea izan zela 2.000 inguru euro ingurukoa, ez da? Bai, bakatu. Bigarren galdera. Hori bai, egin izan zuten, ez zuten esleipenik egin, ze kostu hori egin 6.000 euro, baina gutxiagoakoa zen, eta egin altzuten zuzen, bai, egin legediak ematen du opera hori egiteko, orduan egin zuten da zuzenki, jarri ziren Energia garako taldearekin kontaktuan, eta guk aukera hori ikusi genuen, eta guk aurkeztu genien proposamen bat, eta ikerketa horren helburua zen ikertzea eguneko egun Energia berriztagarria salduko zuen udal saltzaile bat sortu. Eta horri aurre egiteko zen bide osoa. Bai teknikoa, bai egin izan zen merkatu elektriko osoaren ikerketa bat, egin izan zen Iruñeko udalaren kontsumoaren ikerketa bat, izan zen gauza bat orokorra. Baina bai, helburua zela orain gauden pausua, vamos, udal saltzaile hori sortzea. Eta horrek bazituen bi zutabe edo, batzen teknikoki posibilia zen edo ez, eta bestea juridikoki arazoak izango zituen edo ez. Lehenengo osatia, guztiz bidera garritasuna dela esan digu, eta bigarrena, pues, gaude esperoa, baina
Ba, omen, dela ere bidera garria, juridikoki horri aurre ditea, Iruñeko udala bezala. Juridikoa? Ez, juridikoa kolektibo ronda Katalunian lan egiten duen, juridikoki lan egiten duen kooperatiba bat da. Eta horri kontratatu zitzaio. Eta bai, ez dut lehen esan, baina udal saltzaile honen sorreran, bai izango dela esleipen publiko bat. Eta hor bai, uste dut izan behar dela, gainera, zuzendua. Osa, guri azkeneko gauza esan digutela, zeia ez digute horrein buruz itzepiten, logikoki. Bai esan digutela, izan behar dela esleipen zuzendu bat. Eta, zuzendu behar direla, agente konkretuei, Goien ere gomar da, eta Bartzelonako kasuan nola da bien kooperatiba bat, erre, uste dut horiei ere zamar dietela, eta somen erreiari ere bat. Osa, uste dut horrela izan behar dela, baina ni hori ja hitz egiten ari naiz, hori, pertsonalki eta ez udal mailan, Eta, ardi gera dadila. Nik bai, danik esan duena oso interesgarria da galdera, eta hor nire ustez ere atxe bilduk egin behar du hausmerketa kolektibo bat, eta bai, energia lan taldean ere badaude erronka asko, baina bat da hori, eta da gure paradigma marrastu ez, eta aia berestagarriak bai, orain bide guztiak dira honak, ba, udaletxe batzuetan Goiener eta olako kooperatibei zabaltzea, beste batzuetan komerzializazio publikoak, baina ez da bai da hori bat dugu mai gainean, nire uste pertsonalean, nire uste zindartu behar duguna dira zerbitzu publikoak eta batez ere energia bezalako alorretan eta nik horren aldeko apostua egingo nuke, behintzat epe luzera, baina beti bezala da taktikaren munduan epe laburrean zer egin. Eta, karo, gero ere azpimarratzekoa da, karo, ari gara bakarriz komertzializatzaile eta zitze egiten. Osa, eredu elektrikoak, argindarraren, eredu energetikoak, bat euskal jase ezberdin, bat da produkzioa, nuklearrak, eolikoak ez dakiz zer, eta horiek ere daude, oraindik Endesa eta Iberdrolaren eskuetan, gero dago distribuzioa, Red Eléctrica Española, gero dago transportea, gero dago distribuzioa, egiten dutela Iberdrola eta olako enpresak, eta ari gara sartzen, ba, azkenengo etapan, komerzializatzailearen etapan, eta horretan, nire ustez, horretaz ari gara bakarrik, oza, nahiz eta iruditu, kriston nahi izatea, oraindik mundua dago atxean, zin ustez, heldu beharko ginateke, produkzio elektrikoa, berriztagarri izatea, eta nire ustez Euskal Herriko Estatu Independiente baten esku izatea, publikoa izatea. Azkena, bale, venga. Zenbaten joko, porkero, komertzializazioan asunto hori, ustezen dena adibidiak, hiri handixetako ari hori. Hau da, kantidade bat, konsumo kantidade bat, densidade bat, zeu zer, badago, ez da? Hau da, zuirak inaldo komerzialoera bat sortu, etxa ez da bidera gari, ez? Oso galdera hona ere, zer adiez nik alderatu ditut, Gasteizko eredua edo Iruñakoa, haiek egin dute ja txosten oso baratu bat, baina egin dugu aurreko kalkulo batzuk, eta ez dakit kontratu zareten nola Iruñan, ia benefiziorik ez dagoen, galerarik ere ez, baina bazdakit, 0-tik 1.000 euroko benefiziora eta Gasteizen aldiz aurre kalkulo batzuk agian 1.000.000 euro sari gara, baina ezin da ezberdin dasuna Iruña, 4.000.000 eta piko euro, urteko 4.000.000 eta euroko kontsumoa du eta Gasteizek 12.000.000 euro. Ez da, orduan, karo, honetan eskalak, oza, las sinergias de eskala asko egiten dute. Eta duan, izan behar dute, izan behar dira, udalerri handiak hau aurrera mateko, baina hori abadeago aukera ere, seguk ere nahi dugu proposatu hau Arabako aldundian, zergatik ez batu udalerri guztia, ba, ez dakit, ba, zaborrekin egiten den moduan mankomunikateekin, edo aldundiak egitea herri guztien kudeak eta, edo beste etapa batetan, erkide gozo batek edo Nafarroak egitea. Zasken finean energia badoa kable berberetatik, hau bakarri da gai administratiboa, gutxi gora era, baina bai, eskala bat behar da.
hori dela galdera ona, eta, bueno, hauek dira kasuak, oraindik existitzen direnak, eta oligopoliotik kenduak ez direnak edo, eta adibidez, Izabako herrian, Nafarroako iparraldean, ere, 2012 baino lehenago, haiek batzuten, haien ekoizpenerako, produkziorako instalazioa, hidraulikoa, eta bazuten haien saltzaile, udal saltzailea. Hori, aldaketa egin zutenean legedian, udal batek, ba, ezin dio aurre egin, legalki aldaketa guztiei, eta ze gertatzen da, pos hori, pasatzen dela alde pribatura. Baina, orain, Izabako udala, ari da hori berriz, berreskuratzen, eta Izabako udalan, ez dago kontratu edo energia behar handiri, baina hori berreskuratzen ari dira, vale? Posible da, ze inguruan dituen herri batzuetan hori egiten ari dira eta bideragarritasun oso ekonomikoa, soziala eta guzti. Gauza da, eskala, bai kasu batzuetan, bai izan daitekela garrantzitsua, ba aurre egin bazaien gastuen gatik. Hori bat.